Xabier Etxeberria, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ilaski. Txorian nintzela, lehenengo ipuin liburua zuretzat. Hori da, bai. Aurretikan, aurrentzako ipuinak eta idatzetan ditun, eta novelak bai, lau bakarka lau anaiakin, eta hau da lehendabiziko ipuin liburua. Saiatu zara, apurtxo bat irakurtzen egon, nahi prentsan eta kaleratutako, liburuari buruz. Saiatu naiz txikira egitea. Ustez, askorik jakimarik, Bai, bueno... Txikira, ez dakit, ausartuko banintzen noiz? Zeo zer, eitzen txikira ausartuko nintzateke, handira baino gehiago. Alderantzizko ariketa egin duzu? Bai, txikira eitia zaila da, Bueno, gainez, nik esan dizut lehen novelista maniak eta hartu badazka ja azken aldian, eta nahiz eta bere garaian idazten hasi nintzanean ipuinak eta hasi nintzen idazle guztiak bezala. Berriro zerbait esatia funtzionatzen duna formatu txikiagoan zaila egintzait, baina gustua gatu nez. Bi hamarkadazkan idazten be bai, liburu asko, kaleratuta esan dugu. Bai, sartzen ote da nirezen, bai. Ez, baina segi, bidien, hori garrantzitsua da. Esan dugu bakarrik edo anaiarekin Xabier Etxeberria, bai bat eta bai bestie egon zareten ben, bestelako liburuekin be bai, elkarlanien be bai arituta, gaztientzat, egon zinen orain gitxi be bai komiki batekin. Abentura ezberdinetan, bai apurtxua sortzen lanien sartute? Bai, saltza askotan sartuta gaude egitea zen, eta ez da egite danetatik antzea bizikatatzeko moduan, baina hori gustatzen zaigu, eta kasu honetan, tarteka alkar dibortziatzea, anaia eta bilok, pixate elkarren arnaz hartzeko ere bai, behak poesia liburuak bakarka eta euska, eta nik, kasu honetan, ipuin liburua, eta esan duten bezala pixate ariketa narratiboari esan du da baita ere, historio atzun eskan kontatu nahi nitunak 80ko hamarka dakoak. Guatzen ez, liburu honen aurkezpenen esan nula Euskal Stranger Things bezalako zerbait, hori merkadoteknia. Baina egia da, garai hartan alabekin eta Stranger Things serie ikuste gendula, asko gustatzen zaigulako, eta alabak eta hasi zitzaizkitela zaten, eta 80ko hamarka da horrela zen eta bai, hola zen gauzatzu, baina hori estatu batutan. Hemen gauzatzuk ere, baina hemen bestelako hasian gauzak, eta horren hasi nintzen pixka bakizu haurtzarua, nerabezarua gogoratzen, eta apuntetxo batzuk hartu nituen, eta ipuin modua atera ditut. Ariketa ezberdinak izan direlako, esaten gabiltz, zuretzat, estilistikoki, eta zebre buruen neurtzeko noveletatik ipuinera jotzie, baina purtsuet gogoeta, ariketa hori, ezta? Gogoratzie, gauza askorekin oso identifikatuta irakurle moduen neube bai, sasoia gaitik, segurazki bebai. Azala, bestela galdetuk astuko zait, eta hau bai dala, Stranger Things. Azala, eta tituloa be ederra, liburue zabaldu, eta agertzen zaigu, kantu zatitxu beti izango da, ezta? Nik uste, gure txikitako kanta ikonikotako bat, Imanol Urbeta gaina herrikidea, Iribar bezala, por cierto. Gure txikitak... Dana guapo? Dana guapo, hori da herriko... Eskerrik asko. Bestela zaruzarak, itxaso botatzen du, zaterrak atatzeanak. Eta, hori erantzal, pixat aitzaki bakarra. Baina gainontzekoak ez esaten nintzen. Imanol? Imanol Urbetan, hori da. Txorian nintzela, ipinen nitan izena, hori txikitako banda sonoron hori ekartzen zidalako, eta pixkate imaginazioa eta egan egitean, eta gero ipuin bat, justu azken idatzen honi ipuina Txorian nintzela izenburu daka, eta da behar ibal ipuinik ezberdinena, puntu surrealista bat dakalako, eta aukeratu ginen hori azalea ekartzeko, eta oso guztan azalakin Xabier Sagaztak egin duza, beste liburu baten azalara egin zian. Eta da pixatola birdi tankerako... Ikusten dut txantxangorritxu hor, ezta? Baitare, itoitzen kanta, txantxangorria. Laro gehi. Zupakizu txantxangorri ikusi datena liburu berri irakurtzen nengoen nien, da hau seinale bat. Telefunken ametik dabil. Edo hori argineno, bai. Kontuz. Kirolak, 1982, hasiko gara, ipuinarekin, Italiak irabazi zuen. Futbol mundiala. Naranjito. Hola... Ronald Reagan. Hori da, pixat, lehen da biziko parrafoa da hor, intro moduan edo, pelikulari izango letzak intro moduan edo balio duna, da irakurleak kokatzeko garai hartan. Batez ere, bizi izan itzuenak garaigua, ez?
datu batzuk hor botatzen ditut, hori, Euskadi garai hartan nola zegoen, ez? Eta gero ja astea ipuina beha, ez? Da, astean bilatzen da 82ko, irailak 28an, gudari egunan urrengo eguna, eta gainera gure herrian txiki eta izatezan manifestazioa, eta manifestazioa ondorengo egun bada, eta polizia botatako pelota goma bat jasotze dute, eta pixetu horrekin... Pentsatzen nago naiz, esan dugu, Ronald Reagan, Joan Pablo Bigarren aita santua, Felipe González agertuko die, egingo dugu, eta. Bai, hori izkoku bat egite, ete den zatu zalako, orduntxe estrenatu zen, eta izan, kanpaina gogorrian baita ere gaiaitan. Eta gomazko pilota batzuekin hasiko dira jolasien ume batzuk. Pentsatzen nago naiz, tegiala, jolasten genuen eta oso zoriontsu ginen drama horren erdizen... Bai, karo, gu... Sasoiko umiepe, bai, geure gauze genituen, geure arteko ezberdintasunak, gure abizenek asko zuten esateko. Bai, horrek, jolasa dago, eta pixkate, esango dugu, astu bezala egite diela gertatu denana, baina eraberian behien artean daude beste erabateko gerra txikiak, ez? Ondiak bihurtzeiana, gero. Eta... Baita ere ipuin honekin egite detena, lehendabiziko ipuinekin egite detena da pertsonai batzuk aurrak dianak presentatzen ditut, gerora, ez danak, baina gerora errepikatu ingo dianak beste ipuinetan. Hor, pixate truko txiki batzuk erali ditut, ez beti protagonista ezela, baina bai azaltzen juteko egoera ezberdinetan eta urten aurra junala. Lehen, gure kafetxu hartu dunien, niri irakurle moduan asko gustatzen zaidala hori. Keinu bat ipuinak oso independenteak direlako, ipuinak estilistikoki egin duzu alegina be bai, euren artin ezberdinak izateko, esan dugu bat surrealista hoi izango da, bestie, gogorra hoi izango da, bestie mingarriagoa izango da eta bar. Ez dut esango, parregarri gatuko nintzake, baina, niri gustatzen eskiten zenbait iazlen estiluan jarraitzen saiatu nez segunda ze ipuinetan. Eta no ez den lortu beste esango, baina bai diala... Jokotxu hori egin duzu. Bai, jokotxu hori bat ezen niretzako, baina bai, saiatu naiz, eta egila da, lehenokoakin jarraituz, pertsonai batzuk, nahiz eta gero igual cameo gisa izan. Cameoak dira, egia da. Bai, errepikatzea eta horrek ipuin guztiari lako lotura temate. Eta egila da, nahiz eta izan aipatzen leku berdintxuan gertatze da, herri berdinean, ez da aipatzen, baina zarautz da, esango dugu. Ez da aipatzen, baina jaizen hasierien egin zuen musika banda kioskora eta bar, han egon bazara herriko festetan badakizu zer dan, kioskue, herrikue badakizu zer dan hori. Bai, ondartza. Hori da, bai. Eta, zu deskurritu ez. Bai. Eta horrek klabe batzu daude, pixkate jarraipena bateko personaje ezberdinei, eta batzuk ite dute garapena erabatea, besteak beste erabatea, eta 80ko hamarkadan Euskadi izan zenan pixkate islatzen saiatu naiz, hau ez da izan dokumentu historikoa, baina, Stranger Things esan dut lehen estatu batutan, zazkan klabe batzuk estatu batutako 80ko hamarkadak, Euskadikoak, bazakan terrorismoko bizi-bizi jantze horla, heroina, roka, gaztetxeak... Bai, esan duzuna, 1982 hasiko gara, ume horiek aurkeztuta, gero, suposatzen dut, zaparra degun handi bat izango da, Bilboko festetara doa baten bat, eta nago goratuko dugu, ez da, 83an gertatutakoa, izan barik ze gertatzen da, napurtxu bet, ipuin gogor bat, hor. Bai, hor baita ere hola... Zu kontatuko zer, Ez, spoilerrik gabe, baina egia da, horre badaude hito batzuk horre kontatzen ditutenak, guolde enaldiaiek, gure garaikoak danak goratuko geanak, gero atentaduak badaude, torturak, talde bat eskorbuto talian alako paralelismoa egin nahi izan detena, zera antitodo izena du, emaketak eta izena zuen bezala, eta gainez behar personan joitak bat eskorbuto zalia da. Eta, eskorbutokoak izan zuten araztua... Askorik kontatu barik? Bai. Gaztetako umietako bat, istripu txiki bat izango du, nahi edo nahi gabe,
gero bere arreba agertuko zaigu, ez dakigu bere arreba danik. Momentu baten anaia duelakoan, istripu hori izan da balakigu arreba dana. Arrebak irakurtzen du, asko gustatu zait, gero askanien hasten garelako danok, Miss Marple, Frankenstein, Bostak, Hollister falta, baina horbe bai. Bai, danak itzelako sartzen. Torres de Mallory. Hori da. Hasiko gara, keinu horiek egiten, ez da? Gero, izango dute beste lagun kuadrilla bat izango du, neska horrek bebai, gertatuko zaio zer berari bebai. Gure identidadea... Eskubaloia joakatze du. Danok jokatu du eskubaloira? Bueno, eskubaloian, gure herrian indar ondila, jasan zarautzen eskubaloiak eta, ez dakit beste herritan berdin izan du da. Guk bebai. Gero, lagun kuadrilla guztietan badago, politxe esan bat, ez da? Herriko festetan esan duguna, kioskoaren inguruan asko ligatzen zuena, eta eskubaloian segurazki ona izango zen. Bai, hori da, horiek Danien hori izatezian, bai. Eta gero beste ipuin batera goaz, eta momentu baten esango dugu, ez da? Gustatzen zitzaigun horren atzien WhatsApp barik, egon gintezken, orduak, egunak, asteak, urteak. Bai, gaina, uste, ipintza kanta hori guretzak gore ikonikoa zen ertzainak, ez? Zenbat garagarrerreka pasa behar hendik, ez? Erabaki arte, ez? Behatzetik eta trago bat horretu, eta urrongo tabernan hausartuko nahiz, desango diot, ez? Zehose, eta, urronguan, eta azkenean mozkortutea zeatea ziozu, esaten iosun pertsona, eta, hola urrongo egun arte. Alkola, ezeintasun horiek, ez da? Bai, hori da. Ikasiko ote ginen, ikasiko ote zuen gaztiak, ez? Gu baino beto. Kioskoko plazan egan, segurazki? Bai, Zarautz izan da, bai. Herrikoen ertzainak bebai. Eta gero momenturen baten, azken tabernatanan hori izango zen, itxasoparien, Cindy Lauper eta. Bai, hori da. Life is life. Bai, hori da. Gainaz, garai hartako kantak nola tartek revival gisa eta privatatzeien, nire alabak ere jasautze dituzte. Bagoazekoak abeste dituztelako, baina, bai. Eta gero, esan dugu, telebistan ikusten genuen, kotxe fantastiko, zinen zale? Ni ban izan zali, eta gainez, garai hartan hori ere ipinet, oso ezarri jasegon, bintzat, kostan bizi ginen entzakota, digestioa egin beharra. Bazkaldu eta ordu eta erdi edo bi ordu digestioa egin beharra zegoen, bestela zan munduan akagera. Koronavirusanak txoaki bat emate borran. Eta horren, bi ordu horietan lan zeinan, ezin zenula joan ondartzara bainatzea, eta horren, garai hartan kotxe fantastiko izatean. Eguerdi partien ematen zuten. Bai. Eta horren, hori. Eta egia esan hori ipuin hori dago Zarauzko kasako artean kontrako atentado bat izan zenakin lotuta. Eta bai dagoela lagun batek kontatu zaren anekdota batean oinarrituta. Beak beti izatezun kotxe fantastikok bizitza salbatu ziola. Eta, Kotxeak sasoi hartan, esan dugu? Bombak jartzeko ere baliogarriak zirelako. Claro, kotxe bombak, horre azkenengo ipuina da hori zeakua, eta ni saiatu naiz izatea halako ikuspegi orokor bat, eta balantzan alde bateo beste, urtie pasa ala, erresa da esaten hau gaizki bestia ondo, eta nik ere esate gauzatzu gaizki bestek ondo, baina saiatu naiz pixate begirada gizatiar bat izaten danekiko. Gero esan dugu, eta gainetik apurtxu eta ipatu dugu roka hori, taldiek, apurtxu eta apurto guztiarekin, heroina... Bai, bizi askar eta asko gustatu zait ipuin hori be, bai. Bai, izenburua jarren nion horri joko bat egiten nuen, Salba horren bertsuan ekin, Salba zen txistu egin diazute, baina maitea zaituztet oraindik, eta honek buelta matea jore da, txalo egin diazute, baina gorrotu zaituztet oraindik, ez dala oso jarrera punkarra, esango dugu, eta nik uste hemen garai batian zegoen punk movimentu horrekin ondo lotze zala, eta lehen esan detena Eskorbuto, eta hainbeste talde benetan punk izan zienen jarrera, ez? Eta zoritxarrez, gero jende horrek gaizki bukatu zuen, danetikan sartzen zuten, eta pixat, badaude inipui batzuk pixat dramatikoak guadianak, eta alare, saiatu nahiz beti
puntu ironikoa, puntu goxagoa sartzen. Bai, testu inguruaren gogortasunien, testu inguru horren gogortasunien bizi izan ginelako gutako asko, ezta? Eta segurazki gu baino zarrauek dienak askoz gogorrau, gu baino konturatzen zielako, gu agian eskinelako konturatzen horren beste bez. Baina testu inguru horren gogortasunien joan da gure bizitza be, bai? Apurtxuet, hor gehiago adiez, ipuin hori gehiago da, bakardade buruz da laguntasune buruz. Hor bi pertsonei daude, Haremana edo Kaiser gero izizen aldatzen jotea, eta hau, Asier edo Popeye esate diotena, eta behen bizimodua bakoitza aleberean jurte da, bat ezkerra bertzalean oso militante, bestia rock zehataldean, baina mantzen zeute txikitako laguntasun puntu hori, eta horren laguntasun horren garrantzia buruz uste dela esango nuke ipuin hori. Ez da izan nostalgiarik eta bat? Irakurri dut eta ados nago. Baina, lare, ezingo nuke esan nostalgikoa ez danik, ze bestela gezurretan ikonitzake. Uste eta Aristotelesek esatzezula, urteatzuk dituzunean ja nostalgikoa ez palen basea, ez tontua zea, ez? Baina, gainez, noski, liburu bihatzen nun, Irlandan bizi nintzanean. Horon, itenen itzan, nire haurtzaroko oroitzapenak gogoratuz, gehi hemengo Euskal Herriko oroitzapenak. Horon, puntua nostalgiana nahi gabere nik usteet eroritzala horritara. Bueno, esango dugu, pertsonaietako bat konturatuko da, lesbiana dela esate baterako, bat atentatu bat egiteko preste egongo da, beste heroina zali izango da, eta bar, eta historia guztiak, txirikordatuko dira, hori delako erabili dugun berbie bai, txirikordatuko dira, Txorian nintzela liburu honetan. Ze errez irakurri dudan? Ze errez irakurtzen den hau. Gomendatu diot, baten bati, bai, balakidalako, gero bakizu, liburu bakotxak publiko bat izaten duen. Bai. Etxien ondoko diot, hartu, norentzat idatzi duzu, ni badakitz norentzat izango dan, nire alien hori oparituko diodan, baina zerrez, ze irakurtarraza eta ze lagun hona izan daiteken Txorian nintzele bai tarte baterako. Zazpi puntxo dira, horren da kasu dosika irakurtzia, eta, autonomoki, nahiz eta txiriko ordatuta dauden, autonomoki irakurtzea daude, eta nahi esun ordenian. Betiren ikustet, komeni dela, irakurtzea dauden ordenian, ze temporalki jarraipen badao, eta atzerian esatestean gauzatzuk gehatze dira, ipuinetan. Baina, dosifikatuta irakurrilik eta laburra dira. Esan malen bazenian, luzien zaizula ja, kezkatu ingo nintzake. Baina, Agian, batzutan, liburu laburrek oso astunak badira oso luze egiten dira, hori ere gertatzen. Hau oso harindu, benetan. Esan duguna, gustora zeu, ariketa behintzat eginda, zure bururi esan dugu, bi hamarkada idazten, eta honelako heldulekuk idazle modun be aurkitu beharko, ez da? Ni egia esango izut, ez dakik gero komertzialekin nola funtzionatuko duen, baina ni oso gustakatu nez liburu honekin. Eta inditolako refresh bate indit nire lanian, eta beste gauzatzutan sartuta gaude buru belarri Martin Dabilok berriro. Baina, honek asko lagundu zian, momentu batian, beste erabateko zore tiatzi, eta gustokatu nez. Non gustora? Surrealismoan, gogortasunien, kontakizunien? Ni egia esango izut, danek egazitut guztua, baina ni erresenak atatzea eskit ganberroenak dian ezakeen ipuinak egia esan, ze lehen da biziko ipuinak ala izan zian, ez dakit nola esan, moskortzen, tabernaz taberna nahi gabe moskortzen di joan persone batena erdi autobiografikoak, eta horiek atatzea eskit naturaleno errezen. Eta bestientzako apixat gehiago saiatu behar naiz, beste batea, baina guztiekin gatu naiz. Bortxe, Txorian nintzela, zeo zer esateko geratu dazko? Gero papelari behitu eta esan dut, ez dugu esan hau. Animatzeko irakurtzen. Animatzeko irakurtzen, benetan? Nik uste, gaztientzako, gaur egunean, ez dakit, laroiko hamarkada iburuzko informazio aurkitzak kasu sartu Wikipedian, YouTubeen, ez dakit zer marbila gauzetan, baina behar bat ez dizkizute kontatuko, garai hartan nola sentitzen jendia, eta nik uste, laroiko hamarkada bizi izan dugunantzako, bai dela pixat, hori berbizitzeko modu bat, eta ezautu ez durantzako, nahi pixate, gerturatzeko balio gora. Txorian nintzela, Xabier Etxeberria,
Tita, oso gustora, ipuinekin gozatu dugu, esan dakue pertsonaiak ipuin batetik bestera salto ibilita gozatu derrartu dugu. Eskerrik asko Xabier etortzi erren. Zuei, gomidatzen. Beti ederra, zatozien bakotxean. Bai, ni gusta. Batzukaz hain erreza da berbaitxe. Bai, ez. Isiltzia zailen naguretzat. Eskerrik asko Xabier. Zuri. Ederto, laster arte.